Kaixo lagunok, zer modu zaudete? Ongi etorri Larrotxeneko liburutegira. Hau egun berezia da, apirilak 23. Gaur ospatzen dugu liburuaren eguna. Bueno, zer iruditzen zaizue hasten bagara abesti batekin. Prest zaudete ondo pasatzeko eta abesteko oso ondo ba. Zabaldu eskuak handi eta goazen abestera. Kaixo, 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 zer moduz? Ni ondo eta zu. Kaixo, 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 zer moduz? Ni ondo eta zu. Guazen denok txalo egitera. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Guazen astera. Txalo, oso ondo. Beno, dakizuenez, ni Monika naiz, eta nirekin etorri da baby. Kaixo lagunok, kaixo, kaixo. Liburua irakurri baino lehen, joku bat egingo dugu, bai? Aber, nirekin egin, bai? Ikutu burua, kaixo burua. Kaixo belarriak, bat eta bi. Kaixo begiak. Ireki eta itxi. Ireki eta itxi oso ondo. Kaixo sudur punta. Non dago sudurra? Hemen dago sudurra. Oso ondo. Kaixo ahoa. Oso ondo. Kaixo besoak eta eskuak. Eskuak gora, eskuak bera. Eskuak gora, eskuak bera. Bai, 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 bai. Ez, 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 ez dakit, ez dakit. Eskuak gora, eskuak bera. Eskuak gora, eskuak bera. Ni, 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 ni. Zu, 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 zu. Eta gu, gu, gu. Eskuak gora, eskuak bera. Eskuak gora, eskuak bera. Gu esan dut, ezta? Orain gu denok elkarrekin, bai? Irakurketa egingo dugu. Gaur aukeratu dugun ipuina, hau da, jostailuak, bai? Antonio Rubio eta Xabier Olaso idazleak dira eta Oskar Bilanda ilustratzailea. Eta irakurri hasi baino lehen, eskerrak eman nahi dizkiegu Pamiela eta Kalandraka argitaletxeei liburu politau irakurtzeko aukera emateagatik. Goazen irakurtzera. Jostailuak. Soinu arina, txintxirrina. Ja nola entzuten den, a ber. Ze polita! Aurrera goaz. Irribarretxu eta pinpirina. Pampiña. Tarrapatan kulunkaria. Zaldia. A ber nola egiten duzu, Goazen gora, goazen bera, aurrera eta atzera. Eta hau da salditxoa, egurrezko salditxoa da, baina zaldiak nola egiten du. Dorre ederrazkoak, denak egurrezkoak. Zenbat dorre daukagun hemen, zenbat fitxa daukagun, egurrezkoak dira. Hau da, urdina, hau da, horia, hau da, laranja, eta hau da, gorria. Dorre ederrazkoak, denak egurrezkoak. Irakurle finfina, ipuina. Etxe eta lore ugari, koloreak margolari. Zenbat kolore ditugun hemen? A ber, nirekin egin, bai? Gorria, laranja, horia, berde argia, berde iluna. Urdina eta morea. Hortzadarra bezala, ezta?
eguzkia eta euria, Erromako zubia. Bizkor airean, patinete gainean, zum, azkar goaz. Eta bukatzeko, bote eta bote pila, pilota biribila. Agur jostailuak, agur lagunok. Egun berezi honetan, Donostiako liburutegietara etortzera gonbidatu nahi zaituztegu. Baita liburu dendetan ere, elkar ikusiko dugu, bai? Agur esateko berrio zabaldu eskuak eta goazen agur esatera. Agur, agur, agur denoi, laster ikusiko dugu elkar. Agur, agur, agur denoi, laster ikusiko dugu elkar. Mila esker zuen arretagatik eta hurren arte, agur!